zara musika egin gabe? Bai, esian utzi genuen 2021ko urtarrian. Momento baten zadozu bale benga itxan oie da ja. Papaten ezaki zergatik, hasi nintzen negar baten, faltan botatzet, nik ez dut autotunea gustoko. Osea, pero me horroriza. Merina Grisek eta Gorka Urbizuk atera dute Bai. Tesla Bai. batzutan, Bai, Gorka bai. Urbizu beti bezala kantatzen, baina Hori da. hontan Claro. autotunarekin. Bai. Nik ulertzen dut txokanta izan daitekela. Aserretu Merina Griseko perfilan komentarioak jarri. Hear me out, que sigosas esta que... Hear me out. Hear me out, punto. Jolasa ez ezagutzen, baina no pasa nada. Hola, Peio! Kaina handia eman diate, ez? Eta gogoan dut hasi nintzanean, atera zela meme bat, behi bat, Bai. eta ni behi horrei esne ateratzen da. Behian jartzen zuen feminismoa, eta ni hola. Ezabiz benetan. Uste duzu ekintzailetza prozesuan emakumeok oraindik sentitzen dugula, ezin dugula inbeste amestu? Gogoan dut, Rozalenekin eukinun elkarrizketa bat, berak esan zian, eskeni momentu batean, me tuve que convertir en un tío. Noiz eta nolakoa izan zen? Zure lehenengo musua. Nire lehenengo morreoa izan zen fikzio. Flipa, beti zu. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Zaitxe meitxe! Malen altuna biteri! Kaixo zer moduz eta ongi etorri benetan zabizeko gure etxa. Ongi etorri beste behin, beste aste batez hementxe gaude benetan zabizen pozik. Zelako pozi gau esan, denboraldi barrixe dalako, behitxu zelako katerine dukeun kariz. Kriston Katerina hasita, por cierto, Katerina. Hasitxe katerine horrek nahi dugu esan, Aurreko gaur astetik goizeko- daramala hor. Bai, bueno, ez juna, ez dala gaur goixeko lehenengo atala. Baina bai. hori politxo gatzen da. Magia kentzen berriro. Bueno, kariz, ez dakitzuek zelan zau esan, ni ondo, aitzi zuzelan. Ni oso pozik, bai, egia da gaur eguraldi ona egiten digula hor kanpoan, ze hemendik kanpo ere bizitza badago. Baina asko freskotu daue. Baina hori esan behar nuen. Kariz. Negua dator, udazken bete-betean gaude, baina negua dator, eta neguarekin batera dator Aitziberren traola depresioa. Ja, eske niri ben egoitxate bape guztean egun tristia gotena, zuri pinikoa, Bueno, barriro hori- fantasmiko. Hori udan ere fantasmiko, Bueno, ni. a ber, kariz, ni aurte morena ipin nahi. Zu bai, zu morena zaude. Bueno. Literal, bueno, bai, fantasmiko. Fantasmiko. Ez hain fantasmiko, behitxu, hortik etorri zinen izegixen, koniletik, Bai. morena zengu zen. Bai, baina... Gauzia ni menorkak gero, menorkan oinda lagitxe gona. Ja, zela menorkan? Superondo menorkan, piloa guzta baten. Aspaldi egon zinen ere esango Ja. dugu, baina ez dugu hitz egin hontaz. Piloa guzta baten menorka. Egon da, nagoen, Izugarria baina da. eske ikasbin ez dakita dozeongo zarien, eske ikasbin leko bat ajuti da, berez, ez juti modun. Ikasbin menorkara joan zineten? Bai, Lol. baina ez dakit gure ikasbidan, baina nik rekuerdo bakarra dauketena da, pare bat kala holan oso harin ikusitxe eta diskotekeo totale. Beste Bai. zer holan, turismeu oso gitxi, gendun edo ez teuket gogun. Ja. Eta hoengun, bai pilo bat kala ikusi guz, mitiko kala turketa, Bai. kala makarela, makareleta. Hor jendea zegoen, osea, sartu zineten. Bai, gauzi da, gu alegintze ginela aldanik eta kala ez turistikoen eta juten. Pues justo horiek dira turistikoena. Bai, baina horretatik abiatute, das beste batzuk txikixauek, Ah, bale. eta horrotz jute ginen. Osa, aldan egin, alegintze ginen aldanik eta kala salbajien eta juten. Bai, eski menorka dago, osea, goraino. Entzulei, albadira menorkara joan, oso ondo dagoela bide batez, oso polita da. Bai. Joateko iraia bukaeran, bueno, irailean, ze uztaila eta guztua, ojo, osea, jende Etxatzu gehiegi. guztau zuri, zeitxi? Bai, baina ni iraian joan nintzen, iraia bukaeran, eta ez zegoen hainbeste jende, osea, super gustora egoteko lekua zegoen, eguraldia kristona oraindik, osea, prezioak baxuagoak, egia da jendeak normalean oporrak dituela, pues hori, uztaila eta guztuan. Baina batek aukera izango balu, hortxe. Bai ikusi gendune da girixe asko, baina euskaldune be bai, Bai, Euskaldunok mundun zier gabiz. batek ezagutu zintuen? Hombre, bani dakiela, ez? Osea, ez Etxaten, zizun inork ez. saludatu, bale. Ez. Bueno, topau gendu zen ezagun batzuk, Bale. hori beti pasetan da, ez Bai. dakit izela, baina derrepente gainera gitxien pentsauko zun kalan, Ja. igual ez dana holan superturistiku, derrepente Mitiko topatu zuk zuz. zure herrian pertsona hori ez duzula saludatzen, baina topatzen duzula. Eta orduan saluda Eta orduan, hombre! Ze
kontetozu! Baina tal cual, Bai, kaso hontan esan nire ezagune, beste pertsonian ezagune esan, baina Vale. hoxe pasau zan. Jode. Bueno, kala, por cierto, gaur beste kala bat. Ai, Ze ondo lotuta. Naiz. Kala naiz, bai, gurekin zurina izango hidalgo dugu. Gurekin zurina hidalgo izango dugu, tituluan irakurri duzuen moduan. Eta izan genuen zurine, lehenengo temporadan, oraindik zigotoak ginenean. Ja. Aitzi, aber gauzat esan gau. Ez que nik ikustu itxoaz, lehenako horrek bidixuk, gure hasierako bidixuk, eta bat, aldatutega, Ke jovenes. fizikoki pixkat aldatutega, keston behar peixe dukeu. Bai. Nik papu beti eukaz, baina garai hortan itzela neukezane. Hau, Papu. kriston pez globu. Zer diozu? Kriston pez globu. Oin beha aukaz, baina garai hortako bidixutan esatot kari. Egia da, behitu, niri zugan, ez naiz figatu, ez konturatu, baina egia da, nik aurpegia ere potoloago Bai, neukala. bixo deuko Bai, potolua, eske ez dakit zeba. Osa, ez dut espreski zera pixua galdu. Umiaga. Umiaga, eske literal da Umear peixe. potoloa, bai, umear peixe, literal. Eske, wow. Baina Wow. korta sarie horretan gara izetan, zurine etorri izan nire eta Bilbo erroken da, de repente albunen zaidan azte zile, eta jo, Antxone komentatu zuen, bai, aurreko atalean. eta jo. Ze ona. Zuk, oiane, umeago ikusten gaituzu hor, tempora hortan. Bai ez? Asko! A ber, berez ez ga esagerau aldatu, Nik uste bai. baina umi hauek bai. Asko aldatu ga, oia? Aitzi geix aldatu da ni baino. Ni Bai. nahi, ez que niku, bueno, bisok aldatu gu li hogei mila bider hori egize da. Ez? Uli, ez Uli dakit. asko aldatu gu bisok. Niot, zuk batin moztu, gero bestin luzia, gero Ja. bestin pelirrojo, nik de repente moztu ez, baina bueno, Orain luzea utzi behar dutila, nipe bai, bisok eukiko luzida rubix. Bai, ue! Aurrekoan pertsona batek esan zian, guapago zaude hile motzarekin. Dani, guapa nago bitan, bale? Claro, Ja. Claro, hori Ja. esaten dizu pertsona batek ondo, porque, ez, bada Bueno, eta piropo niri- moduko bat, Pertsona barniak nire baina, kari, nire ideia bada, hilea luze ustea ez esan guapago zaude motzarekin, porque ez dut motza nahi dut luzea, orduan. Edo esaten didazu luzearekin ondo nagoela edo isilduagoa. Egon nintzela Lekeitioko antzarretan, Bai. eta topatu ginen, Topo ginen. eske malen, tio, nola ez duzu, zuko dakizu hau? Ez que nola ez duzu abisatzen zuk nire territorixora zatoz, kari. Nik WhatsAppean jarri nizuen, Lekeition no egongo naiz antzarretan. Zuko, bai edo ez? Karo, gero ez aurpegiratu ez dudala esan, porque esan nuen. Beitxu, gauza bat esangot, baina, ni bere zen isoien. Ah. Zeurrengo, bueno, bertan gabaz, ja, lo pixkatein eban, 3 ordu lo, eta menorka buelu neuken. Osa, buelta honitzen antzarretatik 11etan etxa, osa, asko jota. Berez, ide izan ez juti, baina atzerengo momentun esan eban. Bizixe bat? Bizixe bat. Osa, viaje eta viaje osteko antzarretan, oie. Eta topatu nuen entzule bat, esan zidan, aitortu zidana, hasi ginenean, jarri zigula komentario bat, gogoratzen duzue Nerea Aliasen kapitulua, Reelsa, zeinetan azaltzen zuen, zer zen, Euskararen... Nerea Aliasek esate ban, euskeri altxor badala eta altxor hori saldu bigendule era aldanik eta politxenin jentik, bueno, horrenganako desio bat edo desira bat eukitzeko eta orduan erabiltzeko. Eta eurek esate ben, a ber, nik ulertu neban nereak zer nahi ban esan, baina polemika bat sortu zan. Ze jentiaz izan esaten euskeri ez taltxorre, euskeri gure hizkuntzi da. Bai. Nerea hori pentsan dau, seguru, baina bueno, txartu ulertu bat egozan. Sin más, edo nerearen iritzia eta jende askorena ez, punt. Eta komentarixu... Bai, eta esan zian, ni naiz iruzkin hau jarri zuen. Ez. Vale, esko horrepe komentauan. Entzularen galdera. Ai, egia da. Zeitxe, zein ebialdo dago astion entzularen galdera? A ber, a ber. Ai! Ba, nola nekire esabarzu nuen, bueno, aste honetan, Neure Xabi egia. Nor da? Nire lankidiz izan uda pasan. Kaixo neskak, benu gogoak bagenuzkan denboraldi berri hau asteko, eta ni oso pertsona saltzeroan azenez, jakin nahi dut. Oie, zuen gonbidatuaren lehenengo musua, non, noiz eta nolakoa izan zen, musu asko. Ai, Xabitxu, eske hain da maju. Hain Ez da dakit. maju, eske, Bai. oso maju da, eta gainera, jo, Xabi, nitzako meme handanti da, baina eske, ungo udan pixkat izen da gainera. Bai, Uki hau hor Xabik bideo bat, ez da hau da pasa programan pasau, baina kedaten pasau bakon. hau kontatuko dugu, Hau badakin kontau orden.
Toritoarena, Bai, joder. a ber, kedateko reportero bat, Xabi Egian, irelankiz izan hau da pasan, sartu zan, bueno, Plaza Toros bateko eventu kubritza, eta sartu zan plaza berta, eta bertan zeuen pertsona batek hartu iban, botaban sesenan parera, eta sesenak atrapo eban, Xabi, etxakon eze pasau, baina nik ikusenean bidixu, eta segixen bera idatzen dutzen, Xabi, ondoza, osea, nik pixka sufrin eman bidixuaz. Claro. Niri ez tozten barreguraik emon. Niri ez da. Eta harritzen indola jendeari eman aldion barregura, porque irutzen zait zerbait oso grabea. Eta ez Eta bakarrik. Xabik filosofiaz eta pazientzia askorekin Bukonena hartu loko. zuen, porque vamos, ez dut ulertzen nola ezion uaka bat eman gero hartu zion tipoari. Bai, nik benetan zautzuet, pasetate iguala, eta ez dakit programa hortan ze pasauko litzake, baina igual beste meme bat sortzen da, eukitxoten reakzioiaz. Osea, a ber, osea, Nik en vivo y en directo sotamano, mango nioke. bai, a ber, Osea, irutzen zait superlekuz kanpo. eta gero neurri legalak, Bai, Hombre, alba da hortik diru atera, hobeto. hombre, eta, Bai. eta ez bakarrik hori, osea, ze pertsona etorri biaten niri hartu holan gainera indarkerixeaz hartu zezenan panen ipinia gaina neuk txarto pasa. Total. Eta gainera jendea- lanean zaudela. Osea, lanean nago, Eske gainera, osea, egoera vulnerable baten gainera, direktun za, bierrin za, bueno, en fin. En fin. Pertsona hori ez dakite arrongo da, baina eske niri ez Claro. tozten barreguraik emon. Claro, arroa Total. modela. Xabin galderi entzunde, tradizioia itzi. Ah, bale. Bueltan zurina izango dugu eta egiturarekin. Ugari gabe, holtza gainean kantu eta dantzan ikusi dugu 2000 urteak geroztik. Arekin jaio, hasi eta ezi gara, eta guztion lehenengo maitasun historioei ahotsa jarri die. Nafarroako Unibertsitate Publikoan aurrezkuntza ikasi zuen, Gasteiztarra da, baina Euskal Herriko txoko guztietara heldu da bero jartzuna. Ezian, Betizu, Kantugiro, Irutxulo, Bagoaz, Bikingak, azkena, Enraizadas proiektua eta Kala naiz. Hauxe denez, gure erretiro espirituala eta hemen ere limiterik gabe gabiltzanez, gure lokaleko lehiora gonbidatu dugu, Zurine Hidalgo Alonso! Me encanta esa herrera, bai, oso guai. Bai. En fin, bueno, zer modu zaude Zurine, ongi etorri? Eskerrik asko. Ondo nago, apurtxu bat itzultzen, ez? Eta sartzen ikasturtean, uda politxa izan da, ordun geisten eta fokua jartzen, poliki-poliki. Bai, horretan nabil. Zurine esan bigu, egozinela benetan zabizen nahiko hasieran entzulik akordauko di, Bai. eta igual, oindala 3 urte izizala hori. Majas, bai, Wow. bai. Osea, etorri za ona, eta aktualizaben bigaz, 3 urtetan, imaginetana zure bizitzi, zure gauzak asko aldatu dile. Bai, eta ez, baina bai, gauza gertatzen dira, eta gure aldutu egiten gara, ez? Orduan, bai, Claro. badaude gauza berriak, klaro. Botatzen duzu bista duela 3 urtera, akordatzen zara beretan zabizera etorri zen Zurine hortaz, eta nola ikusten duzu zeure burua, garai hartan? Karo, garai horretan ninengoen justo ez hasieran, baino bai Enraizadas Bai. proiektuan buru belarri hasierak pixka gogortsuak izaten dira, eta frente asko, eta gauza asko, ez jakintasun asko. Orduan, karo, oinago ja beste momentu batean, ja base batekin, ja jarraitzezula ikasten, eta gauzak gertatzen juten diala, baino ja beste momentu batean, guztiz, ez dakit, askoz ere asenraizao, ez? Vale. Guztiz, bai. Orduan bai, hor momentu polit batean, ze hasierek be bai badakate hori, ez? Hasierako ilusioa, hasierako adrenalina hori guztia, eta orain, bueno, beste momentu batean, politia ere bai. Aurten, danok ikusigu derrepente Davide asakotan agertu zaela, bueltau zaelako musika, hori bada beste nobedade bat. Bueno, ez dakit bueltau musika esan leiken, ze igual inozotos itxi musiki, Bai. baina beste behintzet kanpora begire proiektu bat bueltauza, Kala naiz. Bai. Eta hori behizen da kriston bume, derrepente Ja, ez? ez dakit oso ondo neurtzen, osea, ohartu naiz azkenengo urtetan egon naizela apur bat out guztitik, eta orain itzuli naizela pixkat panorama askoz ere, modernizatuagoa, edo ez dakit, askoz ere digitalagoa, orduan pixkat sentitzet askotan ere burua apur bat extraterrestre, apur bat senyora, Berria apur bat, guzti hontan. bai, como, Bai. apur bat, bai, baino aldi berean, saiatzen nahi naiz, konstiente naiz, orokorrean ez, sistemak, musika industriak, markatze dituela erritmo batzuk, bide batzuk, eta saiatzen nahi naiz,
zaila den arren, horti pixkate ateratzen da nere bidea egiten. Saiatzen ari naiz. Ordun bai, izan dira 4 urte, esian utzi genuenetik, egon naizela beste esparru batzuetan kantatzen, baino, hori, musika industriatik aldenduta. Eta orain, nire resistentziekin bebai, ikusten apurka-apurka ze bide egin edeten, nola egin egitudan gauzak, eta suabe, hemen bebai suabe. Bai. Ez zara egon, 4 urtetan egon zara musika egin gabe? Bai, edo plazaratu gabe, hori da, bai, esian utzi genuen 2021 bateko urtarrian, eman genuen azkenengo kontzertua, hor maskariak eta jendea esertatu terriblea, Bilboko Santana aretoan, eta hor bai hartu nula pixkat distantzia bat. Kontzienteki baina? Bai, guztiz. Baina, 4 urte adibidez, pentsau izen duzen, 4 urte, edo gitxen urte bete, edo hori pentsau itzen da? Ez, ere kasuan ez, enun pentsatu. Izan zen, jungo gara ikusten, aber gorputzak ze eskatzen didan, eta ikusiko dugu, eta horrekin batera, egia da fokoan ekala proiektuan, eta burua kontu batean dakasunean, eta zure denbora eta energia guztia hor dakasunean, besteak ez duela tokirik, ez? Baino, bai azkenengo 2 urteetan, gertuko lagunekin eta komentatzen nun, faltan botatzen dut, aitak adibidez esaten zian, aizuri, nabaritzea izugu, falta zaizula zeo zer, bai dago, somatzen zaitugu pixkat triste puntu bat, nola, hori argitxo hori, faltatuko balitzaizu bezala, eta hori izan, kantatzea, bai, esanguratxo izan zen, baina hori, enun sentitzen momentua zanik, orduan egon nintzen pixkat zai, tanteatzen ikusten, eta gero heldu zan momentu bat, venga, jazta. Normalean hori gertatzen zaitez, somatzetela edo sentitzetela punts moduko bat, eta behin hori sentitzezula ez dago atzera bueltarik. Venga, aurrera. Eta ze puntotan sentitzozu, venga, ze gaina bakarlari modun urtetaza, beste proiektu barri bataz, beste izen bataz, momento baten zadozu, venga, itxan, hoi eda, ja. Egon ziren bi katakrak bezala. Bat izan zen herri lankan, gogoan dut perfectamente, motorrera ematen ari nintzala eta atzean nire konpia deizi zegoela, bapaten ezakiz zergatik, hasi nintzen negar baten, da gero gizterakoan, en plan, eske, faltan botatzet, eta bestiak, zuri eman, eta nik, pentsatuko dut, ez? Osa, eta egon nintzen negar, hori sentimendu, nik uste gauza asko nastu egiten direla, sentimendu pilo bat nastu egiten diela, eta gero bigarren katakraka izan zan kotxean, gidatzen ari nintzala, 6 urteren kantu bat entzuten ari nintzala bapatean, esan nuen, pum, venga zuri, jazta. Jazta, jazta. Ezin gara gehiago erresistituta, oinda momentua. Bai. Ostra, behitxu, Eta, adibidez, 4 urte hauetan, nola ikusi duzu euskal musikaren eszena, euskal musika edo, pixkanaka atera diren talde berriak, estilo berriak, genero berriak. Eske gaina esango neuke, 4 urte honetan bastante talde urten dile, eta bastante estilo diferente, eta de repente euskal generuan, euskal panorama musikalak de repente indabela loratu indala, ez? Bai, auditu. Nik aitortu beharra dakat egon aizela nahiko out. Batzutan zan como, nola buruanekan proiektuan nengoen hori bidaiatzen kanpoan, denbora pilo bat kanpoan pasatzen, hori, enaiz asko enteratu, baina adibidez egintzian Kriston ilusioa zenun taldea ezagutzen, Zukena taldea, ez? Irratia entzuten ari nintzela, eta bapatean, eraman ninduen esian gara, bada estilo hori. Eta hasieretara nere hori 22, 23 urteak, eta unkitu nintzen pilo bat, eta animatu nintzen idaztera. Ole, que bai! Idatzen nien, en plan, deskubritu berri zaituzet, entzun berri ezuen kanta, eta ke guai, ez? Eta gero egia da, hori, nik uste orain dagoela, juten baldin bagara ezakit, ez bakarrik 10 urte atzera, 5 urte atzera, oin dagoela panorama askoz ere anitzagoa dala, musikalki, eta neri gertatzen zait, adibidez, nik ez dut autotunea gustoko. Pero me horroriza. Me horroriza. Neri me encanta. Claro, es que hori da kontua, edo gustoko ez du, edo ez duzu gustoko, edo, sin más, ez? Orduan, normalean neri,
segunda zerabilera ematen diozun, Hombre, claro. baino orokorrean ez dut gustok, eta karo, orain dago supermodan, Supermodan. eta asko sartzen da, eta horregatik diotez, askotan sentitzen naizela pixkat, como, ai ama, igual, bai, osea, como, señora, Ja, como bat out pixkat- apur bat, ez? Bai, pixkat, Bueno, baina denetari dago. Ez, eta Autotunea modan dago, eta talde askok eta Bai. genero askok erabiltzen dute, baina ez zuk ez bazenu erabiliko, en plan. Claro, ok, claro, Eta claro. ez dauzela bebaizetan moda gustau, eta pioa jente Claro, duela bai bai, autotunitzako bai. nagustetan. Total. Eta gaina zuk zure publiku badaukezu, zer zen nahi dotatzen in... Bai, eta eskerrak bakoitzak egiten duen bere bidea eta bere musika, ze bestela dana igual izango balitz, aspergarria izango litzateke, ez? Ez dakit nola esan. Baina Hala bai ere- pentsauzu... Ai, barkatu Bai. aitzen. Eske autotunarekin zer ikusia Bai. dauka. Hala ere uste dut, jende kasposo pila bat dagoela, eta, Aha. osea, izaliteke autotuna ez gustatzea eta hori guztia, Bai. baina adibidez, duela gutxi pasazena, Merina Grisek eta Gorka Urbizuk atera dute Bai. Tesla Bai. zutan, Bai. Oso zeinetan politxe. entzun Oso guai. dezakegun Gorka Bai. Urbizu beti bezala kantatzen, Hori baina da. hontan Claro. autotunarekin. Autotuniaz. Bai. Nik ulertzen dut, txokanta izan daitekela, ze beste kontestu batean entzuten dugu Gorka. Baina, tio, osea, de ahí a aserretu Merina Griseko perfilean komentarioak A jarri, ver. en plan, Ke ba? hau mierda bat iruditzen zen. A ber, gauza bat, osea, baita ere saiatu adaptatzen dagoen Bai. genero berria ez, baina pues, estilo berriak edo, Bai. ez? Baina jenari kosta egiten zaio. Ja, enkasiatu egiten gaituztenean, zerbait ezberdina egiten baldin badezu, osea, egin aldezu zerbait ezberdina, baina beti zure kaxa Markoaren horren barruan. barruan, no te pases. Ja, Ez? ja. Osea, ez jolastu gehiagia da, como, a ver, tío, osea, Ja, zergatik sin ez? más. Osea, igual gustoko duzu, igual ez, ok, osea, ez dut espero mundu guztiari gustatzea, baino, jo, horretara be bain ikuste torri garela, ez? Jolastera, esperimentatzera eta zergatik ez, gauza berrik probatzera. Behintzat zu gustoko baldin badezu. Karo, eta Gorka Urbizuk hartu badu erabakia, Claro. hau kaleratua izateko, izango da Gorka Urbizuk Komodo sentitzen onespena delako, bai. eman duelako Hori da. hori egiteko. Egixe da Eske jenti duela. oso Zeba- nostalgiko dala be Eta bai. zeba izan Bai. barzara puto defensore Gorka Urbizurena, en plan, berak eskatu dizu. Ja. Bueno, Akaso, eske ez dut ulertzen. Egixe da berritxarrak az daukeule dano, gaina ez dakit da nostalgixio zer da, baina ja da hortik urten eskero, bai, da gero autotoni be jente asko kritiketan dabela. Baina, juna galdetza, esazu beti enkasi eta gaitxuela, da gero igual, espero dala antzerako itxi. Zuk pentsau zen duen momento baten, kala naizaz beste generon bat edo zoze guztiz diferenti eskaintzi edo, pentsau zen duen? Bai, neka nahiko argi, nahi nun, ez? Beste gauza bat probatu, jolastu, azken finean, eta ohartu naiz, esian enengoenean, gogoan dut esaten nuela, ez? Nire urrengo taldea izango da metaleroa. Ta orain da Bai, como, claro, Bai. ni de palo, a ber, gauza bat zuri. Osea, lepoa ja, osteopatak esango dizu, que ni de palo, ez? Orduan pixka, karo, zu jotentzea aldatzen, eta bai konektatzen nula gehiago, o ikusten nun, nere burua entzuten pilo bat, aspaldiko kantak, pues 80. hamarkadako kantak, incluso bai, batez ere 80. hamarkadako azkenengo urtetako kantak, ez? Eta pentsatu nun, ta zergatik ez jolastu honekin, ez? Eta pixkat probatu bebaien mendik. Eta bai, eta izan da dana, bidetxoa egiten ari nintzala, deskubrimendua. Osea, moazen jolastera eta ikustea zeateatzen den hemendik. Bai. Ke guai. Baina bai nahi nula pixkatatera rock, pop rock, ze horretatik, ez gustoko ez detelako, baizik eta hori, pues, gogoa nuelako, beste erregistro, beste musika, bai, zakit. Proiektuari dagokionez badaukazu laster albist, osea, sorpresaren bat, osea, izango duzu beste laster entzun alko zaitugu beste kanta batean edo badaukazu zerbait esku artean? Bai, baina orain da oso kobazulokoa. Vale. Bai, orain da oso barrukoa. Egia da denborak bai lehen esan bezala, ez? Konstiente naizela, jendeak espero duela ja laster beste kantu bat, beste zea bat, beste Bai, eske pun-pun jente- Merkatua horrela da. Hola, doie. Orduan, ni nago pixkat guztizak kontrakorriente, ez? Saiatzen nahi naiz, da etengabeko lanketa bat, zeda, pum, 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 Ja. Baina jentik esan etengabe eitxotzu. horrela. Osa, kuriosia ez, Bai, jentik bai, galdetu bai. itxotzu. Bai. Eta Eta zelan erutu noizko hori? urrengoa. Ondo, porque itzuli naiz oso, ez dakit nola esan, nahiko argi detela nundikan egin nahi ditudan gauzak. Eta oso ondo ezagutzen dut nola funtzionatzen duen mundu honek,
bai oso kompetitiboa dela, ego handia dagoela, azkartasuna handia dagoela, kontsumitzeko era bai oso azkarra dela, ez? Eta ez dut nahi, osea, nago puntu baten ere bizitzan pixkat, osea, como... De tranquiz, bai. Literal retirutan egon da gero gatzaren modu. Daukadanean gogoa egingo dut eta eta nago puntu super estrategiko, ambizioso, ez, osea, enago horretan bestela bakit gauzak beste modu batera egin barko nituzkela, baina eskerrak, osea, eskerrak enagoen hor, neregatik, ez? Porque burua, ointxe bertan, pues, ez bakarrik musika, baizik eta beste toki batzutan ere badakat, eta nahi dut euki horretan, osea, nahi dut, ez dut bizi nahi denborari gabe, ez dut bizi nahi denbora libreri gabe, eta denbora librea da, denbora pasatzeko familiakin, lagunakin, irakurtzeko, egiteko bideitxo bat, nahi dut hori gaur egun, 35 urterekin, nahi dut hori nire bizitzan. Punto. Eta lehenesten dut hori, sartzia baino, zego naiteke a full. Ni proiektu batean hauenean, nago a full. Osa, gauzak amediaz ez. Baina, beste modu batera. Ezian, adibidez, holan bizizete zendun? Osa, diferente aldatu inda zure ikuspegi horrenganako? Bai, eta ez bakarrik ze zan esian, zan telebista, zan ez dakize, zien gauza pilo bat, eta niretzako enun denbora askorik usten. Eta orain nago puntu batean, nahietela bai horretaz gozatu. Osea, nahi dut. Orain ondo gaudela, eta ez, porque izaliteke 20 urte barru edo 10 urte barru. Bate jakin. Claro, ez dakigu. Ez dakigu sekula hori. Orain, hau, gerokoak. Esataguna, erretirukin hasi zinenin, de repente, asako entzu desala bai, jo, zuriño ez lakondo bizidan, batetik bestera, oporretan denpora osun. A ber, aklara hori, oporretan bizitzi da, ez, olako bizitza relajanti okizu, argita garbi ez, osea, argita garbi ez, baino heldu da, egia da, aspertu naizela azalpenak emateaz. Orduan, norbait etortzen zanean, edo etortzen danean hori esaten, egiten dut arnaztu, eta esaten dut, bai, esan bai, tia, eski bizien ez de puta. Eski ez zer egiten, tia, egun oso porretan botatan, efectivamente, zuze moz, postu zaude zure narakin? Porque bestela, gomendatzen izut alako zerbait egitera. Eta gero, sartzen zarenean ja, kontatuko iazu zure esperientzia. Baina, obviamente ez. Osa, izan dira, 5 urte, osa, eskotan, esaten diren lagunai, tiaz, osa, esan beharko nieke alako pertsonei, jun nere osteopaten gana. A ber, zesate dizun berak, en plan, zurine, gauza bat, nola zatoz? Nola zatoz? Karo, ni nago lanean. Nirakat talde bat, nago talde bat eramaten, eta gauza gertatzen dira, eta zuzara horren arduraduna, zuk egin behar dezu, hori, dana ondo ateratzea, mundu guztia pozik egotea, enago porretan lagunekin, osea, hola botata ez, baina aldiberan kontziente naiz, ikusten deguna da, sare sozialetan azaltzen deguna. Obviamente ez dut grabatuko, bueno, pues hemen nago goizeko 2 dira, ospitalean nago, ez dakin hori, ez dakin hor, jarri da supergaixo, eta karo, ekarri behar izan dut ospitalera. Edo begira, moztu dute ura, jendea dago superaserre, eta nik deitu behar izan dut, ez dakinoa, kamioi bat ekartzeko, eta hor laguntzen mangerekin ezakize. Karo, oie gauzak ez ditugu grabatzen, porque momentuan zeingo ezu grabat. Bakarik barkun, argazkixe. Pizka surrealista da. Baina, bai, osea, izan dira, eta geldialditxo bat egin behar izan nuen, nire sistema nerviosak egin zuen, petau, jarri nintzen supergaizki trepetatik, osea, karo, atzeko hori, be aurpegi hori ez da ikusten, baina lan bat da, eta benetan, superondo bizizea nik ere nahiko nuke, esate dizut, ba egin, animatu, eta gero kontatuko iazu zen moz. Obviamente, maite denerana, nik aukeratueten eta sortueten lana da, eta pozik nago, baina horrek ez du esan nahi, ba hori, osea, ez ere ingabe egoten naizenik, edo porretan egoten naizenik, ez, oporrak dira beste gauza bat niretzako. Osea, guztiz ezberdin, ja. Bai. Así de claro. Bueno, tartean maitxukeu, eta Rosaline jungoa, bagatoz bueltan. Rosali, gastroenteritiza baino kerragoa den robot. Vale, bueno, bueltan ga, eta zurine ondo akordaukoza, Rosali duko leguaz. Kolaboratzai, bueno, ba, urten be kontratau egu. Vale, ze pixkat petar dira, baina ez dauko beste inorra, zike kontratau egu. Kontratau, a ber. Hankitsi paketatzeu, baina, bada, lantaldin da. Benetan zabezeko WhatsAppin da. Bai. Así que... Entzun egingo dugu. A ber. Eta ardas petardas lokitas zelaik zazezuek, nire karisitas osamo bueno, beste behinago hemen zeuekin matxiz. Zurin eta zuri aspaldiko kari, zuta ni ezagutzen gaflaia sike bueno ez dago aurkezpenen beharrek baina nirekin gogoratzen ez pasara, kaixo.
Arrosali naiz eta erreinu kristalino batean bizi naiz. Nire lagunik onena zugu izientuno da, eta nire kolore favoritu pomelo. Beatu zelaik duzen jantzitxe. Bueno. Joko bat egingo dugu, irmiautkek deitzen da. Azalduzuek geneskak. Ala, agur, aupa elordi. Elordirekin obsesionatu Eske beti, haupa elordi, haupa altuna. Ai, ama, benetan. Pelotaria gustatzen zaizkio. Arrozale, hainbeste favoritismo. Bueno, total. Bai. Es que... Bien. bai. Vale. Well. Vale, total. Hear me out. Keike sigo esan zesta, Keike sigo esan. Ah, ya, hear me out. Hear me out. Punto. Keikik ez dago. Keikik ez da. Vale. A ver, azalduko dugu zer den jokua. Azaldu. Bueno, hau birala egin zen duela hilabete luze batzu. Luze. Urte bat, igual. Urte bat. Ta kontua da, aukeratu behar dira pertsonak, animaziozkoak, edo incluso gauza randomak, guretzako sexapila dutenak. Edo izan dutenak, edo ez horrelako zerbait. Bueno, Osea, a ver. atraktibo moduko bat, baina berez pertsonai edo gauza hauek ez dira aparentemente atraktiboak izan behar. Hori da berez hear me out keiken esentzixi. Nirek hear me out Vale, nitzako da... no, osea, zuk hemen ez dituzu normak jartzen. Vale. Osea, Vale, edo bai, hori da. es que claro. Nire hear me out nitzako beti da gauza randomak. Ah, vale, baina adibidez ez duzu aukeratu Zac Efron. Zer egin behar dut? Erakutsi norden eta esan izena. En plan, Vale. en plan, te pone. Me pone Amankai Gaztañaga. Hostia! Hostia, es que nik dola gutxi ezagutu nuen, Neupo bai. Claro. Bai, Maravillosa. oso ona. Invitaukeu, benetan, zabeza. Invitaukeu, bai, Claro. esaten dugu hori duela 2 urte ja. Ja, bueno, baina Pues invitaukeu. ekarri, Oingun ekarri. bai. Vale. Vale, itzi jarraitxo, Ados. Kuriosidadi zure... Joango gara guzten hemen, Vale, bai. venga. Igual horrela. Amankai. A ver, Vale, ikusteko, ja, oso hortxe, ondo. vale. Nik esango dut, Nobita. Kriston sexapile, bai, Kriston osea, una cosa. Niretzako Es que, bez, bai. baina gauza randoma dia itzi. Ez dut ulertzen. Ni bai, sin más. Nobitak ez dauke Vale. sexapilik. Claro, ez daukala, es que justo horregatik horrela da jolasa. Baina zutzako... Bueno, netzako Amankaik badaka, Niretzako- Sexapila. Por si acaso. Niri txikitan Nobita gustatu egiten zitzaidan. Vale. Zen gixajo bat, baina Vale. esaten nuen, que mono, me encanta. Vale. Eta badakizu, de hecho, niri gixajoak beti gustatu izan zaizkidala. Ala, venga. Tiru, hartu ez da benantzako. Ala. A ber, ez dut esan nahi nire exak gixajo batzuk direnik, de hecho, ez dira. Baina Vale. niri hola mutil isilak eta gixajitoak gustatzen zaizkit. Vale, jarraitzeu, eta niri... Zau iziendo unoko txeiz. Oso ados. Beste gixajo bat. Bai. Beste gixajo bat. Baina, a ber, eski hain zan maju, ez da bene bala jo, txeiz. Gaina izen horrekin, keso. Ba, olako Eta hori uli, txiza. betxu kalintzier baton bati olako uli ikustotzetan bako txin, txeiz izatot. Txeiz. Vale. Chase Matthews. Eta oin zein da plana? Ke mono. Jarraitzu. Jarraitu. Jarraitzen Zure dugu. txanda. Vale. Mikrofonoa. Super, Vale. espero etzenuten hori. Vale. Mikrofonoa. Jarriko etola. Bai. Bai. Jarriko dizut. Hortxe. A ver. Hemen txeiza. Hortxe. Vale. Bueno. Hear Ya me está. out. Vale. Nik egingo dut eta esango dut Madagaskarreko Gloria. Gloria. Zeukan ezen super sexia. Es que- Agertu zenean hor kutsatik, Bai. hauek justo estena hortan, eta kentzen zituen horrela, flipatzen nuen. Ez que ez dauket Me gogun encanta. Madagaskar, tio. Jope. Baina bai, Gloria. ikustxe duket, baina... Estena bat dago dela. A Motomoto le gustas. Eta dena Motomoto, estás oronda. Zelan akorditatzu ez, oindala berrogeta marmi urte. Bueno, Porque peliculón. Vale. Vale, nitzako duke bebai... Markineko Carmen Goitzurrixek. Jo flipo. Barkatu baina galdetu edo zein markinarri. Carmen Goitzurrixek, hemen gauzasko pasau. Baina te pone Carmengo Iturrixek. Bai, Te pone cachonda. Sí, bai. Bai. Hombre, claro, Vale. galdetzi be. Vale. Es que claro. Aurrea. Bai. Maialen. Chica sobresal. Maialen Maialen. Gurbido da. Gurbindo. bai. Gurbindo. Gurbindo, hori be. Invitaukau benetan zabiz aber etortenan. Ba, esaiozu etortzeko. Vale, esango iot. Esan. Amankai, Maialen, venga, vale. Ya está, zuk beteko Beste, digustuak. vale, Bai, perfecto, nese. perfecto. Susakari. Zeona, bai.
Nik daukat Luis. H2oko Luis. Mitiku. Igual ez zintuen harrapatu Adiós, H2ok. ez, baina H2O bai, bale. Luis. Mitiku. Lewis Matthew. Kaixo, Luis. Te amo. Beste gixako bat, si es que esaten dizuet. Gixajito bat. Vale, nik euskal klasikoa dauketamen. Euskal klasiko importantia, nontzako importanti Iban zen dana. Garate. Dana. Benito Lertxundi. Oh, bum. Benito Lertxundi. A ver, Te pone. Bueno, klasikoenetan klasikoena eta euskal kulturan importantzia handixe dauken abeslari bat. Eta txikitzen beran kantak entzuten nitxuzen. Zuk ez duzu jolasa ulertu. Esplika hoi otlen. Te pone. Benito Lertxundi. Beste era bata. Vale. Bueno, era simboliko bata. Venga, ba. Grandes titulares de ayer y de hoy. Bien, nere urrengo aukerak Zuk ez duzu ulertu. Me pone las cartas del tarot. Niri be bai. Zurina vale. oso ados. Vale. Claro. Me encanta, Claro, es que teu gero eta kartak. gehiago gustatzen. Ekarri bat zenituen. Tía. Baukezuz. Hombre, claro. Zurina gauza bat, Osea- karta botatotzezu zeure buruai. Bai, Eta zelan. oso ondo. Osa, baina Da herramienta laguntzotzen. bat super, bai, Bai, eta ez? lagunekin, da, osea, ite ditugu aukerarreak, bai. Bai. Ekarri, ja, pena. titis. Ja. Bueno, horrengo bateako. Bai, ez Vale, zait okurritu. horrengo bateako. Ja. Eta, siguiendo con brujismo, daukat, irukien, Ontza, bai. Hau esan behar nuen. Me encanta. Super sexy. Ostra. Super sexy, osea, gainera, nola begiratzen zuen bere postura. Bai, ontza. Ostra, Ai, betxu. irukiak, que fuerte, Irukiak. osea, batean, como, Bai. to the past. Ane, Lehen eta Terese. Bai. Ba, hildo bardinetik, dauket, menorkan buseetan topauteko, paitxa baltza! Ostra. Ze paitxa baltza? Zer da hori, tio? benetan. Ze koño? Paitxa baltz bat? Paitxa baltz bat. Vale, Ya está. vale. Paitxa baltz bat. Ein Vale. snorkel da topauko zue. Snorkel, baino si... Musea hoitzen dau, flipaselako gai buseetan vale, daben. vale. Holan, Oia, eta hauek menorkan daude? bai. Bueno, a ber, ondarrun be bai topetan bozu, eh? Vale. Claro, es que, a ver, A ver. nik enekin oso ondo. Claro, es que malenek azaldu badizu, pues ahora A estoy ver, entendiendo nik un ez poco. jolasa ez ezagutzen, baina no pasa nada. Mira que rubio. Hola, Peio. Bueno, a ver, jende askoren krasa da. Ulertu dezake. Euskal Herri osoan krasa da berez, eh? Peio, vale, Benito Lertxundi, tio. Gitxi behintxantzatzo Euskal Herriko abeslari potentienetako bat izatik. Baina, que jarri bar dizu katxonda, malen. Aitzi, baina ez bero. da zentzu literalenin. Ala izen zentzu askotan. Vale, Bertzozu? bai. Listo? Vale. Vale, aitzi, Susa. Bai, bukatzeko, ni daukat busbuni. Bien. Vale, oso ondo, eta nire duket ondarroko kukaini. Hala. Ahora la otra, es que yo Salto itxeko. Zapataz bi, salto itxeko. A ver, ai, Vale, ama. eso. En fin. Ta Olene, listo. nahi duzuzuk zerbait aportatu? Ez? Vale, ba, Rosali, amaitxu itxeko. Aio, arrozali. Zer diogu? Zer diozu? Vale, elkarrezketian bigarren partera. Hau, elkarrezketian bigarren partia ditzen da. Zer diogu, zer diozu. Hala ere esango dugu, aurten erabaki dugula ere ez izatea beti. Ez. Osea, normalean zurin egiten genuena zen. Bai. Bai. Lehenengo partean, pues, gonbidatuaren inguruan, eta gero bigarren partean gai konkretuago bat. Baina, claro, ja gaiak unibertso hontan. Eta ez bakarrik hori, osea, eske igual segun ze pertsona datorren batzuan geixe interestaku bere proiektu bati buruz, Hori eta da. hortik gai bat atati, eta beste batzutan, igual interestaku hori pertsoni entzuti berbetan, ez dakizeri buruz. Vale. Claro, orduan, pues, Juten hori. zaet aldatzen. Ez mugatze aldera. Goza. Zure kasun, enraizadas proiektu, hasi zendunez, eta lehen hasi zaen esaten zelan, emoten daben kanpoti gauza bat, eta gero barrun beste erabatekudan, nahi gendun, barrutik ezautu zer dan, ekintzaietza, eta hasti olako negozio bataz, edo olako proiektazo bataz. Bai, temon, ezakin nondik hasi. Kao, niretzako nola hasiera batean zan, osea, enun proiektatzen, o enun uste hau izango zanik nire lana. Osea, niretzako Benetan zan... ezetz? Ez. Niretzako zan, karo, eske konfinatuta geunden. Ja. Orduan, momentu horretan pentsatzen dezuna da, ai ama, osea, edozein momentutan dana pikutara juten da. Osea, beitu ez, nola gauden, ez dakigu zer gertatukoan, eta nik momentu kritiko hoietan, igual pertsona batzuk gehiago konektatze dute beldurrarekin, edo, segunda nolakoa zaren, ba, gauza batekin edo besteekin. Karo, nik konektatu nune,
zuri bizitza da ja. Osea, zer egin nahi duzu, eta zara uzten alde batea, oinda momentua egiteko eta garatzeko eta aurrera ateratzeko, naiz eta panoramadan pixkat hau, ez? Ja. Orduan, karo, hor ni hasi nintzen proiektua garatzen, eta nera asmoa zena hori egitea, pues, akelarretxo bat, ikusten nola juten zan, eta pixkat como fluir. Baino ez zegoen ere planen barruan. Gero, nik uste gutxi gora bera urtebetera edo, o igual lehenago ezakit, ikusi nuenean, ostras, hainaiz nire denbora, energia guztia jartzen honetan, hainaiz dirua irabazten baino galtzen, zekaro, ez esaten nien beste lan batzuei, fokoan ekalako honetan, baino enun dirurik ateratzen proiektu honetan, edo honetaz, ez? Bai. Orduan, karo, horbe bai, etorri izan, niretzako fase edo momentu zail bat, eta oso potentea, zala, nola ahaldundu eta eraman nire proiektua, bizitzeko aukera bai, emango didan zerbait bezala. Zeka, niretzako enun ikusten, oza, lana zen, baino, esken ikuste diruarekin oindikan dakagula harreman pixkat arraro bat, ez? Oikoa edo normala da, hori, astentzara toki baten lanean, eta hor bai soldata badakazu. Eta soldatita, bai. Baina, alako gainera, alako baloreak eta filosofia dakan proiektu batetik, eta nola biziko, eta nola planteatuko eta hor bai egin bar izan nuen lan bat ahalduntzeko, zentzu horretan en plan, klaro, zuri, ara zara, lan bat iten, zure energia, zure demora, zube bai, bizi behar dezu, bale, pues, eguazen ikustera zein da modua. Eta dan izan zen oso intuitiboa, oso intuitiboa, eta obviamente, hasi nintzen asesora batekin, autonoma egin nintzen, batean plan, beza, gero ezakit, ke? Mitiko IRPF, beza, faktura. Claro, mundu berri hontan sartzen, hanka sartzen etengabe, hor eskerrak, hori, asesoriatik, tal, edo abokatuekin, hau eta beste, gidatzen, eta hor juten zara ikasten apur bat, gauzak nola egin behar dien, baino gero, hori, plan de negocios, ke ba, ni idea, dana izan da, juna izela ere ikitzen, poliki-poliki, eta prueba, error, hemendik bai, hemendik ez, izan da hori oso intuitiboa, eta poliki-poliki ematen jundana. Eta gaur egun, gauzak asko zere, oindik ere jarraitzen dut ikasten, eta hankasartzen noski, baina, ja beste momentu baten nago, orduan, hasiera bai, potentea. Ja. Potentea. Baina lehenengo erretiru orduan esan berez zure bierran edo zure negozioan parte? Ke ba? Lehenengo erretiro bat egiten duen, nahi zenduleko eta claro, ja. Erretiro bat. Nik nahi nuen egin esperimentua, ia ze gertatuko tezan, batzen baldin magara, emakume ez ezagun talde bat, aste oso batez, obviamente, profesional ezberdinen profesional ezberdinekin kontatuz, eta ikusi, pixkat esperimentu soziala. Bai, izango balitz bezala. Eta, karo, esperimentu horietea zan oso ondo, eta gontzan oso guai, eta joder, nik gogoan dut 2020ko uztailan egin un lehenengo erretiro hori, eta gaur egun, horrea etorri zian emakume gehienak dia, nire, bizitzan parte, superlagunak, maite ditut pilo bat, gero euretako batekin geratuan nago, esan nahi sortu genuen familia, ez? Eta ikusi dabe bai, beste emakume batzuk nahi zutela, en plan, atera barko dituzu gehiago, eske nahi dugu, ikusten nun behar bat. Eta behar bat, askotan horbe bai, kaina handia eman diate, ez? Eta gogoan dut hasi nintzanean, atera zela meme bat, izan zela superpotentean eretzako, ze ateratzen zan, behi bat, eta ni behi horrei esne ateratzen da, behian jartzen zuen feminismoa, eta ni hola. Ezabiz benetan, zure. Eta zanun, guau! Twitterren edo igual. Eneban ikusi hori memi bere gara izan. Ez dugu goratzen, ze lagunek bializetan, beran, zonia ikusi ez hau. Eta izan zan, ze tristea, holan ikusten baldin badu jendeak, ez? Bai, ari zea feminismoa kapitalizatzen ezakize, bakize, ostia, nik uste, joder, batzutan aztu egiten zaigula, benetan zein dan etxaia, eta erraza dala, ez? Erortzea, eta batez ere, nik konstiente naiz, pertsonaia publiko bat naizela, eta bueno, por lo que sea, batzuk igual ja, eukiko jate jarrita la X hasieratik, baino, ze hostia ari zea esaten, ez da kasu ideiarik, zer dagoen atzean, nondikan egin dituan gauzak, eta bai, zen nahi dezu, nola, zu ere presa egongo zinak alako zerbait egitea, horren atzean dago meloi supertotxo bat, Bai.
jendeak obviamente igual ez du nahi horretan sartu edo hausnartzen jarri, ez? Baina ikusi nun eta pentsatu nun, joder, oindikan zelako, ez dakit, lanketa eta hausnarketak egin behar ditugun, eta bizkat autokritika. Baina, bai, Eta porque- zer erantzungo zenieke meme hori egin zutenei? Ez que ez dakit nire erantzunak, Osa, bai, balio ditorrek ere bai, baina... Ezen duen erantzun, ezen duen ezer esan. Ja. porque segunda, batzutan dakat sentsazioa, nire lehenengo impultsua beti da erantzutea, ez? Guztiona, Bai. da horrela. Eta gero pentsatzen dut, nire erantzunak zuk uste aldatuko duela zerbait, ze hortikan ari baldin mazara alako zerbait sortzen, nik uste zaudela irekita entzutera, edo Ja. benetan ez duzu interesi jakiteko zer dagoen, ez, nahi dezu, pun, alatake, alerir, ez? Osa, mine eman eta obintza saiatu. Ja. Ze hori da kontua, osea, eskerrak, bebai, nik beti diot, eskerrak betizuko garaiari, ze orain beste hostia jaso nitun, ja dagoela momentua da, como, kariz, nahi zutena. Benetan, bakizu, Zurine. nondik pasatzen. Ja, zezen plaza okerragotan... Hori beti esatogu, baina Mesedez, tio. dinosu Baina pena emateit, betizun burdinezko izinen. pixkat bai. Bai, Burdinezkoa baino, pues ikaste ezula, jende asko dagoela prest, zuri min ematen saiatzeko, eta min ematei izu. Osa, eta oin ez dut esan nahi, oin naizela burdinezkoa, Bai, eta bai, zerkez bai, diala por supuesto. eraginik zea, ez? Baino pena emateit, joder, egiten dugun irakurketa hain mugatua izatea. Hori da. Osa, mugatzen datzenin... Baina feminismoa, osa, nik proiektu hau inoiz ez saldu feminismotik. Feminismotik, Obviamente, osa, pixkat ezagutzen hautene bakiten nondik egiteituan gauzak eta zelbururekin, baino hau da proiektu bat, emakumei zuzenduta, helburu argi batzu dituna. Punto. Eski igual pertsona horiek, osa, ez dute, ez da minutu bat hartu, benetan ikusteko zertzan, ez? Eta heldu zaie ezakize zurinari da ez da, pun, venga, pues vamos ahí a la diana. Ze pena zuen denbora librea honetan galtzea, porque benetan... Total, osea, total. Egixe da askotan, gauzenganako itzen dizen irakurketak izen dile hori da. Osa, jazta itzen da meme bat, jazta ipintxo zu feminismo horraz aprobetxean, sabes, que torteat ezain beste adibide burure. Bai. Tipo, pertsona bat, eitzen da ukeston proiektazo bat, eta jazta, bada, turnoko pertsoni, Bai. irakurketa minimo bat eitzen horren inguru. Eta bakizu ze gertatzen dan, nik superargi dakat hau gizonezko batek eginez gero, Bueno. baina ikusten dagunean emakume bat boterean edo bere proiektu aurrera eramaten edo ondo juten zaiola ikusten dagunean, hor zerbait mugitzen zaigu. Bai. Zerbait mugitzen zaigu, eta dakagu tendentzia, hori ez, pum, atakatzeko. Eta, como, ¿qué nos pica? Hazen autokritika egitera. Zer da hor? ¿Qué te molesta? ¿Qué te pica, tío? O tía. Berdin zait, ez? Ja. Baina, hostia, joder, bai, danok nahi dugu mundua aldatu, danok gara feministak, bla, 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 ja. Osea, ez baldin badegu autokritika bat egiten lehenik eta behin, nondik hasiko gara, ze hosti aldatuko dugu. Eta adibidez, ekintzailetzaz ari garela, eta orain gizon emakume aipatu dituzula, uste duzu ekintzailetza prozesuan emakumeok oraindik sentitzen dugula, ezin dugula inbeste amestu gizonek bezain beste. Osa, adibidez, Bai. musikan pasatzen da, eta hemen, Bai. de hecho, Euskal Herrian ikusi dugu, atzuite egin Bai. genuen honen inguruan, Bai. bueno, pues, artista askok, gehienak Bai. mutilak, bai, Peio Reparaz, Gorka Urbizu bat, Inigo, osea, ETS-koa, hauek guztiek egin dute, pues, makrokontzertu bat, Bai. bete dituzte estadioak eta hori guztia, baina ez ditugu emakume asko plan hauetan ikusi, osea, esaten lehenengo. Hola Salvador batek, imaginatu, egin nahiko nuke, estadio batean makrokontzertu bat tal, sikiera ez du baloratu aukera hori badakielako, ezin duela hain handia amestu. Zuk ze uste Bai. duzu honen inguruan? Horrela dela, ez? Eta, diozu musikaren barruan edo ekintzailetasunaren... Oro harrekintzaietasunaren barruan. Nik uste dagoela oindik ere alde handia eta nabaria dela, eta nik ikusieten gauza bat izan da, bai musika eta beste arlo batzuetan ere. Aukeratzen dugunok, adibidez, ez? Aukeratzen dugunok gauzak eta lider puntu horretan edo pixkat, zarenean, zure jefa bezala, Bai. gauzak zaintzatik, empatiatik egitea, beste modu batzutera ematen du hor autoritatea galdu bezala egite zula. Buah, Eta da, Zurine. como, Tal cual,
Ez konfunditu. Nik limiteak superargi jartze Hori ditut. da. Eta bakit, konstiente naiz, zen ezu, hija puta bat ateatzea eta izatea? Puedo. Posible da. Bai. Puedo. Osea, ikusi nahi dezun eraldeiuna, baina ez dut atera nahi. Porque sinisten dut, gauzak egiteko beste modu batzu daudela. Eta nire bidea hau dala. Orduan, saiatzen naiz, gauzak hemendik egiten. Egia da, momentu batzutan, karo, jartzen zaituztela oso al limite. Bai. Nik gogoan dut Rozalenekin eukinun elkarrizketa bat, eta berak esan zian, eske ni momentu batean me tuve que convertir en un tío. Dice, es muy fuerte, Zuri, pero para que se me respetase. Eta egon ginen horren ingurun hausnartzen en plan, pero es que no queremos ser unos tíos. Es que igual da benetan, joder, aldaketa eta iraultza egin nahi baldin badugu, ze gauzak beste modu batzutara, o batean egin nahi ditugu, joder, apostu egin beharko dugu, gauzak ez gauden ohituta, osea, ez gaude ohituta modu batera egitea, eta jendeak ez dago, jendea ez dago ohituta modu horretara egitea, baina ohitu beharko dira. Bai. Eta egin aldia gauzak Bai. beste toki batetik, baino limiteekin. Bai. Eta argi eta garbi utziz, nola nahi ditugun egin. No convirtiéndome en pues eso, una energía super masculina, super autoritaria, super tóxica, super, o sea, erortzea, en ese juego de mierda. Baina hori egixe da, Eta esasune, hori, osea, igual, segun ze lekotatik erakustotzezun jentiai zure izakeri, edo segun zelan trateozun jentie dago besti, benetan jentik pentsan da bela, ezizula autoridade hori euki, edo ezizula limite batzuk ipini. Eta gaina, zera, emakume rubia gaztea da, zuaintzea goxoa. Bai, monísima. Y claro, yo soy rubia para lo que me da la gana. Y me puedo hacer la rubia cuando a mí me interese. Baina no te confundas. En esto tontua. Claro. O sea, bai, totalmente. Baino, horrek ez du esan nahi, beti hartu behar dudanik, edo egon behar naizenik, paper horretan, tiesa Es que ez den nahi, porque oso astuna da. Ez den nahi. Oso nengo neretik, baino en el momento que tal, jarriko izu zure limitea. Eta igual bai, esango dizut irribarra batekin. Ere bai. Así un poquito pasivo-agresiva. Eta sin caer ahí. Sin caer ahí. Momentu hortan, jentik igual ez tabela espero, zuk limite hori pintxit, orduan jasa, la mala malísima. Perfecto. Claro, estás oitxute, orduan pues nada, baino gero, oituko dia. Oituko dia, porque hori gertatzen zaigu guri, eta hori etiketa jartzei dute, la mala, no está el malo, está la mala. Tiene carácter, va. Claro, bueno. La villana, bueno. Aurreko batean batek esan zian, jo, eske parranda batean, ez dakiz esan zen. Io, zein zenun ba? Hori esan manizun, algo harías. Claro. Yo no voy de primeras diciéndote mamarracho. O sea, esan nahi dut, ez? Bai. O sea, zegin zenun, pero que sea tal. Naizuna. Agur, o sea, pentsatu nahi ezuna. O sea, ya está, ni baki nolako nahi zen ni. O sea, gauza bat. Ordun hori. Nik uste bilatu behar ditugula beste... Jo, beste kontu bat. Lehen esazu experimento sozialana, eta kuriosidadiaz gatunaz. Lan urtezan experimento soziala, ose ze ondori xoa eta zendu zen. Lehenengo erretiroa. Lehenengo erretiro hortatik. Maravillosoa. Maravillosoa, eta karo... Ze pasetan da? Osa, imagina, beltzizari eta senyoresari ez hau. Zuk nahi ezuna da etorri, ze aspaldi zaude gogotxu. Ba, horrein engoitut Euskal Herrian. Guapiz. Bai. Así que... Bai. Lekua badago joango gara. Ai, ama, vale. Zuentzako bai. Bai. Zaretan, pues nos enteramos eta puntatuko gara. Baina gauza oso politak, pues segun non eta segun zein dan esperientzia, porque daude emakume batzuk igual nahi dituztenak gehiago bizi, bidai esperientzia bat, kanpora jun, eta jun emakume talde batekin, eta dana antolauta, gidatuta, pues adibidez orain laster Tanzaniara ingo dugun bidaia bezala, eta fokoa dagoela hori, jarrita gehiago, pues kanpoan bezala, ez? Natura, ezagutu bertako kultura, animalia, bla, bla, bla. Eta beste emakume batzuen kasuan, helburu nagusia da, lanketa pertsonal bat egitea, beste emakume batzuekin, espazio seguru bat topatzea, eta hortik konpartitzea, entzutea, konpartitzea, bakoitza dagoen momentuan kontutan harturi, sentitzen duena, ez? Orduan, nik ustoko dut esperientzia ezberdin, eta momentu honetan, pixkat anistasun bat dauela, gauza ezberdinak sortzea, eta gero norberak erabakitzea, zer nahi duen bizi, momentu horretan. Baina, dinot, zuen hartin harremana itxosue, soltau itxesari, osa dinot, bakotxak berai buruz gauza konteto itxu, zautu itxesarie, zelako da, ze pasean da zuen hartin?
Zatzenin ez Pues da- ezagun ezari berez. Bai, baino batzutan ez dute, ezta? Ez ezagunekin errazagoa dela irekitzia. Bai. Eta, karo, oso importantea da, eta nik beti berdin dudan, bidai, erretiro berdin du. Hasieratik nik oso argi uzten dut danon ardura dala, ez ni nator honea zuei espazio bat eskaintzen dizuet, eta esaten dizuet, hau espazio seguru bat dala. Karo, ez? Nik hori ezin dut bermatu. Hau da guztion ardura, eta guztiok hartu beharreko ardura bat da. Ez, orduan, lehenengo momentutik daude, eukitzen dugu solasaldi bat, eta hor daude puntu batzuk superargi uzten ditugunak, eta hortik nik uste, egoten dala klik moduko bat, eta ja danak sartzen gara horretan. Eta dana, gero hortik aurrea dana da erraza. Porque, claro, etortzen dienak bebai, etortzen dia con esa predisposición bezala, ez? Osea, ez dator inor hori espazioa boikoteatzeko nahiarekin. Ordun, eta bueno, norbait etortzen baldin bada, nik argi eta garbi dakatzer egin barreten. Osea, hartu eta aio, eskerrik asko, baino konfunditu zara tokiz, hau ez da, ez? Sekulo pasado hori. Ez zait pasa erabaki hori hartzera iristera, baino bai etorri zaizkidera pertsona batzuk apur bat, bueno, nik ulertu dezaket igual, zaila momentu super txungo bat zeharkatzen, eta igual ateratzen zaizuna dela dana boikoteatzea, zure burua taldea dana. Orduan hor, pues eskerrak dakaten lan talde on bat, eta horrekin batera, hori aldegula pizkat kudeatu, ze bestela, karo, daude momentu batzuk zaila dienak. Claro, eske pasa daiteke. Bai, karo. Osea, pasa alda edo zin gauza. Orduan, bai, sortzen da, ez dakit, eske, bai, eta gero euren artean ikustean, nola mantentzen duten harremana, geratzen dien, hori da la hostia niretzako, osea, horre jartzen hau ni pozik, claro. Claro, eta igual, pertsona bakotxa jungo dela bebai, momento super diferente baten. Ze bat igual, super posik, super ondo, beste bat igual, duelo baten da, beste bat igual, super, ez dakit, super triste da. Bai. Bakotxak... Horregatik dago guai, osea, adintartean hitza dalako, momentu pertsonale bai oso ezberdina dalako, eta hor, pues, nik beti dio, taldeak dira belti, osatzen dira modu superperfektu batean, osea, ez da kasualitatea, ez? Egotea zu, eta zu, justo talde horretan, osea, nik uste dana ematen dela, hori, modu perfekto batean, eta energiak bai oso ezberdina dienez, danon artean, ez dakit, egiten dela... Bai, familia polita. Bai. Euskal Herrikoak ateratzen dituzunean, Abisatuko oso gara zutani enteratzeko. Bai. Hau ondo ez duzu anuntzixau edo bai anuntzixau zu? Jarri nun, baino egin bardet... Bai. Ez que korreora elzaten hiri batzutan, baina ez da ez ikusi. Ez, oraindik bai, Instagramen jarri nun, hori, izango dira erretiro tematikoak, izango dira 6 erretiro. Hau nireko ariako interesaukak, bai, eta asteburukoak, hori bai, laburtsuagoak. Vale. Bueno, bueltan entzularen galdera erantzungo dugu. Hori. Entzulearen galdera. Entzularen galdera. Vale, ikusi egingo dugu Xabi Egiak bidalitako entzularen galdera. Kristo neskak benu gogoak bagenuzkan denboraldi berri hau asteko, eta ni oso pertsona saltzeroan azenez jakin nahi dut. Oie, zuen gonbidatuaren lehenengo musua, noiz eta nolakoa izan zen, musu asko. Ai, Xabitxo, eskerrik asko galderi bidaltzearen mositxua bidaltzuzugu. Eskerrik asko. Eta oin zurinei toketako galderi irantzuti. Noiz eta nolakoa izan zen. Es que yo no sepa que leo. Zure lehenengo musua. Nere lehenengo musua, a ber, lehenengo morreoa. Zer da musua? En plan, mingainarekin, gabe, zenbat. Nere lehenengo morreoa izan zen fikzioan. Flipa, betizun. Benetan zurine. Bai, nirengo lakaro super urduriza, como nola egiten da, hau, kaunezkan. Baina esan itzuen. Bai. Ezakit 12-13 urte, eta bai, Xabirekin eman behar nun musu bat, morreito bat, bueno, igual etzan morreo intenso, baina morreito bat. Eta orduan izan zen, bai, lehenengoa, uste dut, DBH-ko lehenengo mailan nengoela, eta telebistan, osea, bai. Itxoi, nire galdera da. Hau aldatzu esan, enbizule. Hori zegoen gidoian, bai. Nik galdera bat daukat. Bai. Zuk, zuk interpretatzen zenuen neska helduago baten papera? Eta Xabi, konoar? Osa, iruditzen zait, como... Bai. Raro 12 urterekin bi ume, porque oraindik ere umeak dira musu ematen jartzea, no? Ez que nik uste gaur egun hori... Ez litzakela ingo. Ez. 12 urte, Ja, ez que 12 urte oso goxa da. Edo bentsat hori momentuan, nik ezakate oroitzapena
inork galdetzia zuri, ez, zan hori zegoen, hori egin behar genuen. Eta bai, eta zan hori musu bat, Xabirekin, txinpun, ez zegoen zertan... Baina ez duen planteau, zozer, esatzuen inori inok ez ban esan, ai, ama zeba, bai, egin biot, ez, holan urte zan da listo. Bai, ez dut gogoratzen, karo, horbe bai zer reminta dazkazu, ez Ja, dakazu ez dugu remintarik zer esateko ez dut Ja. hau, ez dut hau egingo. Ja. Eske hori 13 urte eukiko nitun. Bai, nik uste DBH-ko lehenengo maila izango zala. Bigarren mailan, ez dakit. Ordu, lehenengoa fikzioan. Eta gero, lehenengoa benetazkoa, en plan, gustoko ezun, tipo, A ber, nola izan zen hori? Nos. Ai, hori izan zen superpolita, eta de hecho, duela gutxi zeka superlaguna dut pertsona hau, geratu ginen bazkaltzeko, eta egon ginen hori bergogoratzen. Ai, Ai, gogoan duzu herriko jaietan, hor zera. Elizatzea, Mitiko belardea, Mitiko, bai. oso mitiko. Jaiak ez dakize, bai. Eta hori, herriko lagun batekin izan zen. guai. Wow. Superpolita, bai. Eta nire lehenengo nobioa bezala izan dakoa. Hori izango zen ze, DBH-ko 3. mailan edo, bai. Bueno. Zu malen, kontatu alba da? Nik batxierrin, batxi bat. Baina egoera Egoera, ferixan. Nola Markine- ferixan. Markineko ferixa bat zan. Baina juergan. Juergan. Markineko ferixa bat zan juergan. Eta Eta esan zer izen moduz? Elizatze, baina, bueno, Polita izan zen? bai, Bai. ondo, bai. Horitzapen polita dakazu. Bai, Bai. bai. Gero nire muti izan, gitxi. Baina, bai, pare bat ibili ginen. Bueno, oso ondo. Ai, ama. Eta zuria izan. zurea? Ni akordat, nik dauzkat irudiak en plan... Distor. Osea, ondo, bai, zen, gustoko noen pila bat mutil hori, de hecho gaur egun ere lagunak ez, baina oso ondo eramaten gara eta nengoen super maite minduta, Bai. neuzkan 13 urte edo, oso txiki. Bai. Bueno, hori, sin más. Paso palabra. Bai, ez que ez listo. dago asko gehiago kontatzeko. Zurine, eskerrik asko etortearen. Bai, Plazerrotza izan da. mila esker. Plazerra. Ai, Benetan. gustora. Oparia daukagu. Ai, Pero bueno, toma, kafetxo bat iteko, goizetan, etxean. Oso. Ondo goza, Maravilla. Zurine, komoda goza. Ez da geratu. Ai, Saiatu gara. es que hori beti trampa da, Saiatu gara, osea. claro, esan ere fijoa da. Ja, ez listo. da markatuko. Ondo Oso goza. gustora, Bai. bai, eskerrik asko neskat. Zuri, bai. etortzeagatik. Placer Oso bat. gustora hoga, Bai. Izan da ordu bete, superrondo. Interesgarri, Super, maravilloso. divertido, Bai, bai. eta Guai. meloiak dazkagunez irekitzeko, pues, egoneko Ja, ginateke total. hemen. Ba, literalmente, bai. Bai. Ba, entzule izango zeu jarraitzeko Zurinen proiektu dana, jarraitzeko gu, denboraldi barrixas ezigazik topera komisari hor, iruzkin ikusi kapitulu bialdu, eta datorren astera arte. Agur. Agurkariz!